Denboraldiko lehen paroiaren aurretik Oviedo bisitatuko dugu. Oviedo taldea izango dugu aurrez aurre, oso ondo hasi ez den talde bat, baina Realak 3 puntu bilatu beharko ditu, beti zaila den tartiere horretan, Markel. Bai, batez ere garrantzitsua 3 puntuak lortzia, lehenengo bi partidetan nahiko hotz geralako ez. Lehenengo partida gisa da, bi partidetan azte galtzen hasi ginen, hortaz, espero dugu igande honetan, aurretik azte amarkagailuan eta aurrian, igo berri den Oviedo. Bai, zuk esan duzu, igo berria da, baina hala ere landutako talde bat da. Egia esan, liga honetan ez dago landuta ez dagoen talderik, baina, bueno, ikusiko dugu eskema desberdinak erabili dituela bi lehenengo jardunaldi hauetan, ez ditu aurkari errazak izan, lehenengoa Villarreal izan zen lehenengo jardunaldian, eta gero bigarrenean Real Madrid etxean. Oraingo honetan ere, etxean jasoko du Reala, bueno, sentsazio onak utzi dizkigun Reala, baina akats larriak ere, batez ere, pasaden igandean ikusi genituenak. Bai, lehenengo partean Oviedo ketzuan sortan dirik izan ez, penalti xeuki zuan lehenengo zatixan, fai hau intzuan. Eta gero txartel gorri ikusi zuan, eta bigarren jardunaldian, Real Madrid. Azkenian, bere lehen mailako estreinaldia hola izatea ere zaila da, eta moralki segurazki, ez dia, oso handitxuta egongo. Reala, ointxe bai, ja, zailkapenean ikusi beharko dugu, hemendik aurrera ja puntuak irabaztia garantzitsua izango da, eta momentu hontan, 11. postuan dago Reala, iaz, amaitxu zuan postu berdinean, hortuan, esan genezake ez dela askorik aldatu, eta lehenengo bi partidetan iazko Realarekin alderatuz, bai ikusi dugula Reala ausart eta vertikalago bat. Bai, garrantzitsua izango da puntuak lortzen hastea, batez ere geldialdia datorrelako, eta Realak segurazki jokalari asko galduko dituelako geldialdi hontan, bai gazteak Jon Martin eta bar, baina, bueno, partida honekin joaten bagara, inkognita batzuk ere sortzen zaizkigu, adibidez, ea Mikel Oyarzabal goian ikusiko dugun, edo zelai erdian, ea lehenengo aldiz gorrotxa amaikakoan ikusiko dugun, ikuste dutela baetz, ea nork jokatuko duen zelai erdi horretan, ze orain arte Pablo Marin ikusi dugu amaikakoan, eta Bryce eta Susicek txandakatu dute amaikakoan egote hori. Orduan, nahi baduzu sartu gaitezke ja eskema horretan, bai Realaren aldetik eta bai Ovidoren aldetik. Aipatzeko eta gogorarazteko Realak Ovidoren aurka aspaldi ez duela jokatzen, 2014-2015 garren urtean kopan ikusi genuen elkar eta Reala izan zen garaia. Bai, 0-0 lehenengo partida eta bi eta huts buelta. Orduan, jokalariak guztiz aldatu dira, osea, bi talde guztiz ezberdin ikusiko ditugu. Oviedo fitxaketa asko inditzu, egisa da, normalian, maila zigotzen diren talde askok, fitxaketa asko itzen dituztela, ez, adibidez Rondon, Alberto Reina Mirandesetik etorritakoa, Dendonker, Beli, osea, izen oso garantzitsuak eta internazionalki, ezagunak dira zen jokalariak, ez. Kasu honetan gaurkuan eskemarekin juteko ikusi dugu Oviedo bat bost lau batekin, hau da bloke bajua eta isa jokalari guztiak zelaian sartuta kasu honetan Real Madrilen kontra, eta bestetik lehenengo partian lau bi hiru batekin Villarrealen kontra. Guk bi aukera posibleak aztertuko ditugu, segurazki nik behintzat pertsonalki ikusten dut bigarren aukera posibleagoa, ze gisa da Reala, normalean bloke bajuko talde horiek bai eukitzen dituela aurrian, baina ez dut ikusten partida hau horrela plantautuko dutenik. Orduan, zure ustez, Oviedok era desberdin baten jasoko du Real Madrid eta Reala. Esan dezakegu, Reala eta Real Madrid baloiaren jabetza bilatzen duten Bai. bi talde direla, maila desberdina da, hau argi dago, baina nik uste dut joko aldetik eta batez ere orain Xabi Alonsoren Real Madrid baloiaren jabetza hori bilatzen saiatzen dela eta Realari ere asko gustatzen zaio. Orduan, bosteko defentza horrekin hasten bada, nola egin dezake mina Realak, ze azken demoraldietan, batez ere Imanolen garaian, asko kostatu zaio Realari espaziorik gabeko partidetan markagailua irikitzea. Baita batez ere espazioetako gako hori izan daiteke garantzitsuena, ze ikusten badau, Oviedoren planifikazio horretan, bi jokalari ditu zelaiko karril bakoitzean. Hau da, bi egaletan bi jokalari, eta gero, karril zentraleko hiru karril horietan beste bi.
Orduan, mina itxeko zail eukiko du Realak, baina guk behintzat zenbait irten bidea aurkitu ditugu honi aurre itxeko. Lehenik eta behin lehenengoa, eta nik uste gehixinok logikoena ikusten duguna, zelaia zabaltzia, eta alde batetik eta bestetik pasiak itxia, hau da joko azkarra eta zuzenekua, asko liago gabe. Bai, argazkian argi dago oso orekatuta ikusten direla taldeak, ez? Horrelako arbel batean oso ondo okupatuta dituzte zelaiko zona guzti horrek, oso Bai, orekatuta, baina gero jokoan bai ematen direla desoreka batzuk, ez? Adibidez, Real Madrilen aurka esan dezakegu Al-Hassan hiru zenbakia gehiago igo zela Nacho Vidal baino, gero Illich media punta edo zelai erdi horretan hasi zen moduan, hori da. bere tokia pixkat atzeratu egin behar izan zuen, ze azkenean Real Madridek bere zelaian sartu zuen Oviedo, orduan desoreka horrek ematen dira, eta baloi alde batetik azkar mugitzea Realaren lan nagusietako bat izan daiteke. Bai, bestetik ere, azkenengo partietan pendiente ondan gauzetako bat, area kanpotik botatzea. Mhm. Egisa da, saiakera hori nin behar dala, ze batzutan, adibidez, Valentzian ikusi genuen kugurekin ez, area kanpotik ere bota daiteke, eta gola sartu genezake. Kasu horretan, Espainolen kontra lau jaurtik eta egin genitxun, eta Valentziaren kasuan zazpi. Orduan, nik ere, partida ontarako, jaurtik eta horiek probatzia ere oso garantzitsu izango da. Gainera bestetik ere, bandetan, aurten ere, barrene oso entxufauta eukita, bi puntal izan ditzazke hor Realak, alde batetik kubo, eta bestetik barrene bat versus bateko, saiakera hori itxeko. Bai, jada nabarmendu zuen Turrientesek, prentxaurreko batean, Sergio Franciscok asko eskatzen diela aurten jaurtitzea, batez ere area kanpotik, aurkaria itxita dagoenean, oso erraminta baliagarria baita. Gainera, hanka ona duten jokalariak izan da, Turrientes bera, Brais Mendez, Lucas Uzic, orain Carlos Soler ikusi dezakegu Realean ere. Orduan, nik uste dut arma interesgarria dela hori bosteko defentsa baten aurka egiteko, eta gero zuk esan duzuna oso garrantzitsua izango da arriskatzea, batez ere bandetan, ez? Ze azkenean ez baduzu arriskatzen, ez dago desorekarik, eta beste Hori da. taldeak beste taldea oso eroso egon daiteke hor area barruan, gainera jokalariak ez badituzu sartzen areara, ez? Orduan, barreneren eta kuboren papera oso garrantzitsua izango da, batez ere horrelako partida batean. Bai, eta bestetik azkenik, Oviedok baloi ateratzerakoan, guk proposatzen dugun arralari, lau bi bate, jartzia da, presio altuarekin, lateralek ere igotzia, bi versus bateko egoera hori provokatzeko, eta orduan, klaro, Real Madriden partida nahi bidez, ikusi genuen irutako bi golak, presio altuaren ondorioz etorri zirela, ez? Baloia ze etxaiaren edo bai, etxea aurkariaren zelaian errekuperatu azkar eta bi hiru pasetan gola sartu. Hau da, Realak Oiartzabalekin eta horrekin izuten gauza beran, bi hiru pasetan, areak plantau eta gola sartu. Bai, baloia atzetik ateratzea oso ondo dago, baina kalitatea, jokalarien kalitatea ez denean hain, diferentziala, gero igarri egiten da eta hor akatsak egoten dira, ez? Aurrean Real Madrid bezalako talde bat badaukazu, ez dizu barkatuko. Reala baldin badaukazu, agian barkatuko zaitu, baina hor saiatu behar gara adi egoten eta jokaldi horrek aprobetxatzen. Ez, niri beldurra ematen didan gauza bat, eta pasaden astean ikusi genuena etxean batez ere, kontraerasoak dira. Realak ondo erasotze zuen, jokalari askorekin heltzen areara, baina gero kontraerasoak ez zituenean batez ere jokaldiak amaitzen, hor kostatu zitzaion Realari, Bai, batez ere zelai erdixan, uki genuen esfortzu falta hori nabarmena izan zan nahi lehenengo golan, ez? Zuzitzen kasuan. Gero, nahi bauzu bueltatuz, nabarmendu, Oviedok erabiltzen duan beste sistemetako bat da, bi hiru bata da, Real Madriden kontra bigarren zatixan ikusi genuen, eta Villarrealen kontra ere. Hau agian nik uste, seguru haua dala Oviedoentzat, ez? Ze Reala, bai da posesioa duen taldietako bat, baina vertikalki ez du horren min asko ematen. Orduan, kasu honetan luengo atera zuan, eta Jasan sartu zan. Jasan amar zenbakisa, kontuan izan behar dugun jokalaretako bat, ze oso ona da. Bai, horrek min handia egin zion Real Madrid bigarren zatian, egia esan ondo. Atera zitzaion Xabi Alonsori plana, baina Oviedok buelta bat eman zion partidari, ez?
Hor garrantzitsua izango da, zuk argazkian markatu duzun moduan, zelai erdian eman daiteken erronbo hori ez, batez ere zenbakiz berdintzeko jokalariak, Bai, eta gero ere erditik sortu aldiren espazio guzti horiek ixteko. Mina eman behar badute bandatik izatea eta ez erditik, ze azkenean beste atera heltzeko biderik errazena eta azkarrena erditik ematen diren pase vertikal horiek dira. bai. Orduan, hori saihesten badu Realak lan zati handi bat egin dugu izango du. Eta gainera ikusten badozu zela jokalari ditzugun zei erdixan, hau da, puntan Oiartzabal, gero pizkatatzeru Brais Mendez Tamarin, eta gero piboti moduan Gorrotxa, ba, maila mundialeko lau jokalari ditugu. Orduan hori aprobetxau behar dugu, eta egisa da, taldia, ba, trinko eta gogor mantendu behar dela karriloietan, ba, bandak izateko, ba, obidok erabili ditzazken aukeretako, aukera bakarra erasotzeko, ez? Bai, eta jada bideoa izteko amaikako posiblearekin joango gara, edo gure amaikakoarekin. Nik uste dut, eta nik uste dut zuk ere berdina pentsatzen duzula, Mestaian ikusi genuenaren antzekoa ikus dezakegula Oviedon. 4-3-3 batekin hasita, baina partidako zenbait fasetan 4-2-3 batera pasata. Hori da, azteko atian ez da zalantzarik, Remiro. Guk uste dugu lehen egon gera hitz egiten bideotik kanpo, eta momentuz ikusten dugu esker lateral horretan iaz bezala gertatuko dela, ez hau da, partida bat haien, eta beste bat, kasu honetan Javi López izan beharrean Sergio Gómez, bietako bat ondo, bueno, finkotu arte postu horretan, ez? Bai, diferentziala izan arte, ez? Hori da, momentuz Valentzian haien, sin más, eta Espainolen kontra Sergio Gómez ere, ba, bastante sin más. Orduan, momentuz, guk uste haien egitokatzen zaiola igan larupatian. Bai, gero zelai erdian, bai ikusiko dugula Gorrotxa amaikakoan lehen aldiz, eta Gorrotxaren aurretik edo alboan, Marin ikusten dugu amaikakoan, Sergio Franciscoren plana ikusita orain arte, eta gero Brais. Ze sustitzen igandeko partida, benetan astuteko modukoa izan zen. Eta gero aurrean, ba, betikoak ez, Kubo, Barrene eta Oiartzabal, bi hegalariak fletxita gorutz daukate eta Oiartzabal eske ezin duzu kendu. Bai. Pena bat da horri amaikakotik kanpo geratzea, baina Sergio Franciscoren, bueno, erabakiak ikusita orain arte, ez dakit. Bueno, hori ere albiste hona izan daiteke, ez? Horrik da, ba honi, izaten ari den momentu honetan ez eukitzea lekurik. Horrek esan nahi du lehiakortasun handixa dagoela Realeko aurreko postu horietan, eta ba, amaikakoan postu bat aurkitzeko, ba bueno, datu edo zifra osonak inbar dituzula. Orduan, nik uste lehia hori politxea dela, danak momentu gozo batian daude, eta espero dugu ba, behintzat aurtengo lehenengo 3 puntuako Oviedon iristia. Hori da.